Kaixo, ongi etorriak saio berri batera, gaur ekainak 10 asteartea da eta elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, ELA sindikatutik Irati Bañuelosekin konektatuko gara. ArcelorMittaleko enpreseko langileak greba mugagabean daude eta honen inguruan hitz egingo dugu Iratirekin. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukia ikustera. Orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1916ko ekainaren 10ean, emakumeen bakearen aldeko gurutzada abiatu zuten 100 emakumek Glasgowen, Eskozian. Erresuma Batuko emakumeek osatutako bakearen aldeko mugimendu sozialista zen. Lehen Mundu Gerraren amaiera eskatzen zuena inolako anexio edo kalte ordainik ezarri gabe. 1918an desegin zen. Urte batzuk geroago, 1942ko ekainaren 10ean, Auschwitzeko kontzentrazio esparruan 350 preso poloniar matxinatu egin ziren eta ihes egiten ahalegindu ziren. Lur errenten batean lanean ari zirela 7 ihes egitea lortu zuten. SS-ek 20 tiroz exekutatu eta beste 300 gas ganberetan hil zituzten zigor gisa. Egun berean, baina 1949ko ekainaren 10ean, Franco hiltzeko saiakerat utz egin zuen Bartzelonan. Hilabete batzuk lehenago talde anarkista batek atentatua prestatu zuen, Bartzelonako nazioarteko feria baliatu asmoz. Militar eta apaiz mozorroekin diktadoreari eraso egitea zen plana. Eta bukatzeko 1979ko ekainaren 10ean, Francis hil zuen errenterian kalez jantzitako polizia batek. Euskaldun bat hil nahi zuela oihukatuz sartu zen agentea dantzaleku batean, eta Vicente Badillo Santamaria Francis travestia aurrean jarri eta kargu hartu zion. Lokalaren jabeari mehatxuka ari zitzaiola ikusita, zergatik ez diazu niri egiten tiro, galdetu zionean pistolatera eta aurpegira egin zion tiro. Errepasatu dezagun aste honetan daukagun agenda. Ostegunean kantu eta hitza musika zikloaren baitan, Mirua Hirukote Tolosarra igoko da O plazako oholtzara. Arratsaldeko 8etan hasiko da kontzertua, doan eta euria eginez gero erraldoien txokoan izango da emanaldia. Ostiralean Iruñeko Totem aretoan izango da Odei rap abeslaria iluntzeko 9etan. Terapia izeneko diskoa kaleratu berri du musikariak eta Iruñean aurkeztuko du. Larunbatean, Modernoak izeneko antzerki animazioko ikuskizuna egongo da Iturramoko Zibiboxeko kanpoaldean, arratsaldeko 5:00. Igandean, Basoa ikuskizuna egongo da Kondestableko Zibiboxean goizeko 12:00. Aurrendako ikuskizuna da Basoa, txontxongiloak aktore lana eta zuzeneko musika uztartzen dituena. Uxue kezkatuta dago bere amona itzaltzen ari delako, eta basoaren sakonean barneratu nahi du, bertan bizi diren izaki magikoen bila. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, BSH-ek ez die erantzun gobernuaren eta ministerioaren eskaerei, eta aurrera jarraitzen du itxierarekin. Konpainiak kaleratzeak negoziatzeari ekingo dio uztailean eskirotzeko lantegia ixteko. Foru gobernuak eta industriak denbora eskatu dute berrindustrializazio proiektu bat lantzeko. Txibitek esan du enpresak ibilbide orria markatua zuela. Argazki nagusian, Aitorrek take eta txato idiak gidatzen ditu, ate berria kargatuta daraman gurditik tiraka. Honen titularrean, Aralarrera bidean. San Miguel Santutegiko ate berria 2 idik eramaten dute Pasaiatik. Hori koloreko berrietan, batetik Carlos Hirugarrenaren 6 gurutzetan Nafarroari ospea emateagatik. Bestetik 12 landa eskolek beiren izena eman dute.
Eskuineko berrietan, batetik Hurtado epaileak frogarik gabeko fiskal nagusia auzipetu du. Bestetik urtarriletik aurrera ezingo da alde zaharrean ibili ingurumen zigilurik gabe. Jarraian UPN eta PP torturatuei biktima izatea ukatu diete. Gainera, minibus elektrikoko linea bat ezartzea proposatu dute Iruñean. Azkenik Ana Maestro Juan Maxarien galan doktorearen arabera, galan tokiko talentua erakutsi nahi dut. Diario de Navarra egunkarian, titularrean, BSH Eskirotz enpresaren behin betiko itxierak Nafarroako industriako 655 lanpostuekin amaituko du. Alemaniako multinazionalak hilabeteko epea eman du alternatiba bilatzeko. Argazki nagusian, Álvaro García Ortiz atzo etxeko indarkeriaren eta genero indarkeriaren aurkako behatokiaren urteko sariak banatzeko ekitaldian. Honen titularrean, Gorenak estatuko fiskal nagusia auzipetu du. Ayusoren aurkako mezu elektroniko baten filtrazioa Moncloak agindu zuela uste du epaileak eta Álvaro García Ortiz aulkitik pauso batera utzi du. Eskuineko berrietan, alde batetik Iruñeko alde zaharrak ibilgailu kutsakorrak blindatzen ditu. Beste alde batetik tortura legearen erabilera zekeena salatu du UPNek. Jarraian, nola erabakitzen da nork irabazten dituen Maxak. Goiko aldeko berrietan, batetik Nafarroak Carlos Hirugarrena noblearen 6 gurutze banatu ditu. Bestetik Atletico Madril Aresoren zain dago. Gara egunkariaren titular nagusian, BSHek ez du amore ematen eta Eskirotz itxiko du beste aukera batzuen zain egon gabe. Multinazionaleko zuzendaritzak refusatu egin du langileen eta erakundeen eskakizunak, eta berretsi egin du Nafarroako lantegiaren behin betiko itxiera, hilaren 17an hasiko baita kaleratze kolektiboa. Argazki nagusian, Baionako protestaren une bat dugu. Honen titularrean, askatasunaren flotillak Israelen gaineko presioa eskatzen du. Erdiko berrietan, Goikoan giza baliabideen kudeaketa gaitzetsi dute sindikatuek. Behekoan, aro digitalari begira 4 film klasiko zaharberritzea. Eskuineko berrian, 2 eta 3 urteko umeak dituen familia etxegabetu dute Bilbon. Beheko aldeko berrian, Urtzi Urrutiko etxearen erreportaia dugu. Trumpen tropek kaosa piztu dute. Berriaren titular nagusian hau irakur dezakegu, BSHek ez du gibelera eginen eta hilaren 17an itxiko du Eskirotzko fabrika. Etxe tresna elektrikoen ekoizleak 655 langile kaleratuko ditu. Nafarroako gobernuak irmoki gaitzetsi du multinazionalaren erabakia. Lantegia berrindustrializatzeko aukerak badaudela adierazi du Maria Txibite gobernuko lehendakariak. Argazki nagusian, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria atzo Bilboko Azkuna zentroan, jauzia gara dinamika aurkezteko ekitaldian. Honen titularrean, Euskararen erabilera bizi berritzeko biltzarra egingo du Jaurlaritzak 2027an. Irailean hasiko da xedea lantzen askotariko eragileekin, jauzia gara dinamikan. Pradalesen arabera, Euskara beste norabide eta bultzada baten premian dago. Goiko aldera bagoaz 1980ko urteetako 4 euskal film zaharberritu eta zinemaldian emango dituzte. Beheko argazkian flotillako kideak abordatzearen unean. Honen titularrean, Israelek askatasunaren flotilla antzeman du nazioarteko uretan eta gatibu hartu ditu kideak. Honen ondoko berrian, 2 haur dituen familia bat etxegabetu dute Bilbon idazkari judiziala joan gabe. Euskal Herria Irratiari dagokionez, titular nagusian, lantokiaren sarrera itxi dute BSHko Eskirotzko langileek. Alemaniako zuzendaritzak lantokiaren itxiera berretsita lan uztera jo dute langileek eta berrindustrializazio prozesu baterako denbora eskatzen ari dira. Tentsio uneak izaten ari dira foruntzainekin. Eskuineko aldeko berrietan, Goikoan, Sergio Ayukarren arabera, epeak luzatu behar dira industrializazio prozesua osatzeko. Langileoi geratzen zaiguna da gure egoera ikustarazten segitzea eta lan egitea industrializazio plana egiteko epeak luzatzeko eskatzea. Azaldu du LAB sindikatuko ordezkari eta BSH Eskirotz langile Sergio Ayukarrek. Mobilizazioak indartu eginen dituztela adierazi du.
Behekoan, Auritzko sorgin eizak 500 urte beteko ditu. 1525ko merkatu egun batean 5 bizilagun plazan erri zituzten eta haien gorpuak San Nikolas elizan zintzilik utzi zituzten egun batzuetan. Ekainaren 14an urte hurrena gogoratzeko egun berezia antolatu du Aurizko udalak. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, asteartea, bero handia egingo du, batez ere barnealdean, eta arratsaldean aroak ez egonkortzera egingo du. Barnealdeko hainbat tokietan, maksimoak 30 gradutik gorakoak izango dira. Kostaldean, brisa dela eta apur bat baxuagoak izango dira. Eguzkitsu egongo da, goizean goiz kostaldetik hurbil behe-hodeiekin eta hauts ganduarekin. Arratsaldean giro nahasiagoa izango dugu. Zaparrada trumoitxoak bota ditzake, zenbait lekuetan handiak, ekaitzarekin batera txingorra ere egin dezake eta ekaitzguneetan haize bolada gogorrak izan daitezke. Goizean hegoaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean ipar ekialdera egingo du. Asteazkenean beroak jarraipena izango du eta berriro ere ekaitzak jo dezake. Haizea hegoaldetik ibiliko da eta temperatura maksimoak 30 gradutik gora geldituko dira. Baliorik altuenak Kantauri isurialdean neurtuko dira. Goizean giroa argia izango da, ostarteekin eta huts gandua ager daiteke. Arratsaldean bero hodeiak garatuko dira eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Zenbait lekuetan handiak izan daitezke eta txingorra egin dezake. Egunaren amaieran kostaldean mendebaldeko haizea zakar ibiliko da. Kaixo, lehen esan dugun bezala, orain Irati Bañuelosekin gaudela, sindikatutik datorrena. Kaixo, Irati, zer moduz? Kaixo, ondo, eta zuek? Oso ongi baita ere. Bueno, Arcelor Mitaleko enpresako langileak greba mugagabean daude, ezta? Bai, hala da, hainbat egun pasaituzte paroak eginez edo lanuzteak eginez, eta badaramate aurreko astetik ona greba mugagabean. Eta, guk oso valorazio positiboa egiten dugu sindikatu bezala, izan ere lanuzteak oso arrakastatsuak izan ziren, eta, momentuz greba mugagabea ere bai. Orduan guk oso positiboki esan bezala valoratzen dugu langileek aurrera eraman duten antolakuntza hau, euren baldintzak hobetzeko, ez? Ideia da KPIa berreskuratzea 2024 urtetik, hau da, izango litzateke 2024 urtetik KPIa berreskuratzea, eta gero hurrengo urteetan KPIa bermatzea 2026 urtera arte. Baina ez hori bakarrik, izan ere ikusten ari gara perfiles de precisión edo Berriobehitiko Arcelorreko plantan, inbertsioak ez direla egiten behar bezala, ez? Eta honek eramaten gaitu pentsatzera hemen beste arrisku baten aurrean egon gaitezkela, ez bakarrik soldata galtzearena, ez? Baizik eta, guk eskatzen diogu enpresa zuzendaritzari ere inbertsioak egitea, behar bezalako inbertsioak egitea, lanarekin jarraitu alizateko eta enpleguak babesteko, ez? Izan ere industrian badakigu, enpresek erabiltzen dutela ez inbertsio hauek edo inbertsio falta hauek gero justifikatu alizateko enpresak ez duela edo planta horrek ez duela behar bezalako arrakastarik, eta orduan guren aurrean ez dagoela besterik enpresa honi amaiera emateko, ez? Orduan asko ikasi dugu honetaz, Arcelor ere taldea asko ezagutzen dugu. Orduan, nik esango nuke orokorrean hemen badagoela oso
oso antolakuntza interesgarri bat, eta jendearen errebindikazioetan ere, ez dela bakarrik soldata igoerak eskatzea, baizik eta hemen gauza gehiagotaz ari garela. Eta testuinguruan horrela jartzeko, zenbat langile daude enpresa honetan, zerezkoa da enpresa, eta noiz hasi ziren pixkat arazoak, nolako bilakaera izan dute? Momentu honetan, esango genuke 60 pertsona inguru daudela lanean, guk elatik bi ordezkari ditugu, Komisiones Obrerasek beste bi, eta elak bi, labek bi, eta komisionesek bat. Orduan, hemen ikusten ari garena da, 2023 urtean, ituna amaitu zela, eta hortik aurrera, negoziaketa hasi zela aurreko urtean, ez? Orduan hemen esan dezakegu ez dela egon behar bezalako bilakaerarik, enpresak guk uste dugulako ez duela behar bezalako soldata igoerarik eman, izan ere eskatzen dugula esan bezala KPIa momentuz eskatzen dugu, eta enpresa ez da horretara iristen, ez? Orduan esan genezake negoziaketari buruz, hau esan daitekela, ez? Urte eta erdi daramagula negoziatzen, eta jendea naskatu dela eta hasi direla lan usteak egiten, ez? Hori hitzarmenari dagokionez. Eta gero esan dudana, inbertsio faltarena, nik uste dut hau nahiko rekurrentea dela momentu honetako planta honetan, izan ere planta honetan askoz langile gehiago izan dira, 100 piko luze, eta egia da, deriba horretan edo, momentu honetan, esan bezala, 20 langile inguru daudela, ez? Orduan, guk egia da, eta lehen aurreratu dut, ez? ArcelorMittal taldeak tamalez gukelan badakigu, ez? Horrelako praktikak eramaten dituela aurrera, ez? Adibidez, gogoratu nahi dut, Araban, Aguraingo planta batean, hau gertatu zela, ez? Urten bilakaeraren ondorioz, azkenean jendea langileak zahartzen joaten dira, eta, inbertsioak horrelako enpresa talde handi batetik, egiten dira beste leku batean, Euskal Herritik kanpo Asturiasen edo Kantabrian, ez? Orduan, guk azkenean ezagutzen dugu ArcelorMittal, eta horregatik uste dugu, hainbat urteetatik ona, lan zentru honek deriba hau izan dezakela, ez? Baina, nik uste dut hemen ez dela, errealidade hau horrela ikusteak ez du esan nahi konformatzen garenik errealidade honekin, ez? Nik uste dute jendearen lan baldintzak defendatu behar direla beti, eta batez ere fokoa enpresan jarri alde honetatik, ez? Puntu honi dagokionez, azkenean hemen eskaera eta exigentzia oso argia da ArcelorMittali, ez? Aipatu du soldatena, baina baita ere hemen inbertsioak egin behar direla, gogoratu behar dugu ArcelorMittal dela oso enpresa talde handia, eta izan ere badakigu, orain dela gutxi, iragarri duela, NBA-ko adibidez, saskibaloi talde bat erosi nahi duela, ez? Orduan enpresa talde honek dirua du, inbertsioak egin alditu, eta, uste dugu, inbertsioak egin barretuela, hemen ari gara politika industrial bat ikuruz egiten, ez? Orduan, guk uste dugu, greba honek badaukala bere burua eta bere interesa, ez? Eta KPI-aren eguneratze horri dagokionez, zer esaten du lan hitzarmenak? Lan hitzarmenak, esan bezala, 2023an, lan hitzarmena 2023an amaitu zen, eta hortik aurrera, momentu honetan arte ez da egon igoerarik, ez da egon soldata igoerarik, eta guk beti defendatu izan dugu, bizitzaren balioa igoa ala, soldatak ere gutxienez horrela igo behar direla, ez? Orduan egia da, urte hauetarako edo defendatzen ari garen urteetarako 2024, 2025 eta 2026 buruz hitzarmena kontu honetan ez duela ezer esaten, ez? Hemen ari garena da defendatzen hitzarmena berritzea,
soldata duinekin, ez? Eta orain, ze momentutan gaude, noiz hasi zen greba, zer moduz joan da? Esan bezala, hemen egon dira lan uzteak, maiatzan zehar, lan uzteak egon dira maiatzan zehar, baina orain, aurreko ustut gaur zenbat egongo dira ustut, laugarren eguna dela, benetan hemen erabaki genuenetik aurrera eramatea greba mugagabe bat, eta greba mugagabe atzo hasi zen, ez? Eta, ikusiko dugu, norain iristen den, nik uste dut jendea dagoela borrokatzeko prest, guk oso valorazio positiboa egiten dugu, jendea ateratzen ari delako eta gelditu delako, paroak azkenan jarraitu dituelako, oso gehiengo zabalean lan zentruan, eta hemen aldatu dena ez langilei dagokionez, baizik eta aurreko lan uzteak, maiatzeko lan uzteak, komite osoak zituela, labek, elak eta komisionesek, eta momentu honetan ela eta lab bakarrik gara ditzaileak, baina ez dugu ikusi sindikatu bat gutxiago egotea deialdian, ez dugu ikusi txarrera eragin duenik. Eta ikusiko dugu zenbat irauten duen honek, ez? Guk beti esaten dugu, azkenen helburua dela, enpresak, zuzendaritzak, baina minutu bat gehiago aguantatzea. Orduan, zaren esku dagoela, greba honekin amaitzea, ez? Guk oso argi daukagu zer nahi dugun, eta gainera enpresari esan zaio, eta ikusiko dugu noraino iristen garen. Eta lan uzte hauek hasi zirenetik, ez dakit enpresarekin negoziatzeko aukera izan duzuen, hitz egiteko? Egia esan ez dugu izan aukera askorik beraiekin hitz egiteko, ez? Nik uste dut, momentu, enpresak ikusten duela hau, eraso handi bat bezala, eta oso argi esan zuen, greba batekin beraiek ez dutela negoziatuko, ez? Orduan, nik uste dut, aste honetan zehar, ikusi barritugula berriak edo, daramagun bastante egun, esango nuke momentu honetan, aurreko lan uzteekin eta orain greba mugagabearekin egongo garela, 9 edo 10 egunean, nik uste dut enpresa ere sufritzen egon bar dela, ez? Azkenean 10 egun, 10 egun dira, eta enpresa honek lan egiten du bezero askorentzako. Orduan, guk uste dugu hor enpresa ere, esan bezala, gaizki pasatzen ari dela, eta espero dugu deitzea, ez? Baina hori gertatzen ez baldin bada ere, guk jarraitu behar dugu, akordio bat izan arte, ez? Ze deitze horrek edo kontaktu horiek ere ez du bermatzen greba amaitzea, hau da, esan behar dira, kontaktuak, argi dago, positiboak direla, baina hemen nahi duguna da, enpresak serio hartzea egiten ari garena, eta benetako akordio bat sinatu nahi izatea, ez? Orduan, guk uste dugu ditugula, baina ikusiko dugu, ez? Jendea fuerte dago, eta esan bezala, nahiko jarraipen ona izaten ari da, izaten ari du grebek, ez? Eta orain, testuinguru honetan, zeintzuk dira hurrengo pausoak? Momentuz egiten ari garena da, alde batetik lanari dagokionez edo enpresari dagokionez, esan bezala, jendearen indarra mantentzen saiatzea, hau da, jendea lanera ez sartzea, hori da, nik uste dut, helbururik garrantzitsuena, azkenen horrela ematen zaio enpresari, baina horretaz aparte, mediatikoki ere, denari para gauzak, bidez, asteazkenean, 12:30 badaukagu kontzentrazio bat parlamentuaren aurrean, pizkat salatzeko ArcelorMittalen jarrera,
eta nabarmendu nahi dut asteazkeneko kontzentrazio hau, ze, hor badago ArcelorMittaleko beste planta bat, Legasako planta bat, Nafarroa iparraldean, eta, enpresa talde honek, ArcelorMittalek, jakinarazi digu kaleratze kolektibo bat egin nahi duela Legasako plantan, ez? Orduan, nik uste dut enpresa talde honen jarrera oso kritikagarria dela, asko salatzen dugu helatik, eta, joango dira alde batetik Berriozarko langileak kontzentrazio honetara, baina ez hori bakarrik, baizik eta, Legasako plantako langileekin ere batuko gara, eta, gure ideia da ere mediatikoki nolabaiteko indar hori ez? Orduan esan bezala, hurrengo pausuak enpresa barruan jendea greban mantentzea akordio serio bat egon arte, eta bestalde mediatikoki aldu guztietan kontzentrazioak egin eta manifestazioak eta Eta Nafarroako gobernuarekin kontaktuan jarri zarete? Momentuz ez da egon kontakturik, egia da normalean ataskatzen direnean, edo egun pare bat baino gehiago, greban dauden enpresak edo langileak deituak izaten direla Nafarroako gobernutik, guk orokorrean beti biltzen gara mundu guztiarekin, Nafarroako gobernu dugu, guk uste dugulako, azkenean hemen politika industriala zaregan laitz egiten eta jendearen lan baldintzetaz, eta guk uste dugu Nafarroako gobernuak interesa izan behar duela Nafarroako langileek lan baldintza onak izateko. Izan ere, bestelagian, beste leku batera joan daitezkelako lan egitera edo zein gauza, ez? Orduan gure interpelazioa beti izaten da jarraitua, ez? Eta Nafarroako gobernuak edo guk deitzen diogu edo beraiek deitzen gaituzte, ez? Orduan uste dugu ere, momentu honetan kontaktuak izaten ari dira, bilera ez dugu eki momentu honetan, baina ataskatzen baldin bada negoziaketa edo egia da normalean bilerak egiten direla, baina esan behar dugu ere, tamalez ez dugula asko espero Nafarroako gobernuaren rolaz, ez? Azkenean ikusten ari garena praktikan, da Nafarroako gobernuak ezer gutxi egiten duela langileen interesak defendatzeko, ez? Horregatik, guk uste dugu beste pausu bat izan daitekeela, lehen aipatu ditudanekin batera, hau da, langileek produkzioa gelditzea, gero mediatikoki alduguna egitea, eta gero Nafarroako gobernuarekin biltzea, baina uste dugu orden honetan joan batera, ez? Guk, argi daukagu hemen garrantzitsuena sindikatu bezala langileak antolatzea dela eta kasu honetan negoziaketa kondizionatzea produkzioa gelditzen, ez? Eta zuek sindikatu moduan noraino iristeko prest zaudete? Ela sindikatuak badaukagu resistentzia kutxa izeneko honekin, 3 egun baino gehiago greban dauden pertsonek kobratzen dute kantitate bat, orduan, gu egia jendeak erabakitzen duenean pausu hau ematea, eta batez ere, kasu honetan bezala, enpresa zuzendaritzak aguantatzen duenean nolabait esateko, gure instrumentu hau erresistentzia kutxa esan bezala, inoiz baino garrantzitsuagoa bihurtzen dela, ez? Azkenean izateko oso greba luzeak, nun enpresak ez duten ezer ematen, eta orduan jendeak pultsoa aguantatu behar du, ez? Orduan ela bezala guk ez daukagu mugarik, ez? Azkenean langile hauek oso hau ematea, esan bezala, 9 egun inguru daramate, 9-10, orain momentu honetan ez nago ziur, eta beste 10 egon daitezke, edo beste 30, edo dena delakoa, benetan, orduan guk alde horretatik ez daukagu beldurrik, sostengoa daukagu, eta jendeak aguantatzen duen bitartean gu horri egongo gara.
Primeran Irati, baia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan. Bai, bueno, nik besterik gabe bi gauza, ez? Lehen aipatu dut ere Legasako planta, Nafarroako iparraldeko planta, bueno, nik salatu nahi dut hemendik, askotan salatu dugu sindikatu bezala ArcelorMittal taldearen egiteko erak, hau oso enpresa talde handia da, irabazi handiekin, munduan zehar lan zentru asko ditu, eta ikusten ari gara, pixkat nola lan egiten duten edo nola tratatzen duten jendea, bai jendea eta baita sindikatuak. Eta bigarrenik, Berriobitiko jendeari, zoriondu momentuz egiten ari diren borrokagatik antolatzea askotan ez da erraza izaten, eta alde horretatik ela sindikatu bezala beti egongo garela hor, bai borroka honetan eta bai horrenetan etorriko diretan. Bueno, Irati, orain bai bukatzeko, zuri eskerrak eman gurekin konektatzeagatik eta egoera azaltzeagatik, eta ea zer modu joaten diren hurrengo pausoak kontaktuan jarraituko dugu. Ondo, eskerrik asko zuei interesagatik. Bueno, ondo segi, agor. Gero arte. Onaino gaurko saioa bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur, bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.